Hemen batu gara gaur Euskal emakume preso politikoen egoera salatu eta ikusgarri egiteko, ez? Azken finean, espetxea bizi garen sistema kapitalista heteropatriarkalaren ispilu bada eta horrek esan nahi du espetxean ematen diren zapalketak, kalean ematen diren berdina direla, baino arera bortitzagoan gertatzen direla bertan, ezta? Espetxea nolabait bere sistemaren porrota den pobrezia izkutatzeko tresna bat da, baina baita ere aurre egiten dion disidentzia politikoa zigortu eta izkutatzeko modu bat ere bada, ez? Honi gehitu behar zaio, sistema matxista batean bizita, emakume izateak gehitzen dituen zapalketak edo, ez? Espetxean, emakume onaren rol horiek edo emakume on izateari utzi dioten emakumeak batzen dira, sistemak ulertzen du delitu gileak diren emakume horiek nolabait emazte ama edo emakume on izateari utzi diotela eta beraz nolabait berbideratu egin behar dituela, ez? Orduan horregatik espetxean emakumeei jartzen zaizkien garbiketa lanak edo tailer desberdinak josteko eta luze bat, ez? Emakume moduan, espetxeari militante moduan aurre egiten badiozu, zigorra are handiagoa dela ikusten da, ez? Horren adibide dira Euskal emakume preso politikoak, zeintzuen kasuan argi ikusten den dispertsio handiagoa dela, lehenengo graduaren inposaketa ia sistematikoa dela, zigorrak handiagoak direla eta abar luze bat, ez? Adibide moduan, Granadako emakume preso politikoen kasua, zeintzuk garbiketa lanak egiteari uko egiteagatik isolamenduan pasa zituzten hilabete batzuk eta gizonen kasuan egoera berdinean ez zen horrelako zigorrik gertatu, ez? Aipatzea emakumeen osasunean espetxeak daukan eragina, izan ere espetxe gehienetan ez dago ginekologia zerbitzurik esate baterako, eta horrek suposatzen du horre gabezia bat existitzen dela eta ere horrek eragina dauka adibidez ama izan nahi duten emakumeen kasuan ere.